Egunon, egunon, ongi etorri Udako Euskal Unibertsitatearen izenean. 50. Udako ikastaroak etorri behar zirela, hemen daude. Eta hemen daude gaur egunean gure marka batekin, eta da interdisciplinaritatea. Batera, saio batean, informatikariak eta filosofoak. Orain dela 50 urte, jendeak zalantzan jartzen zuen, edo ez zuen zalantzan jartzen ezinezkotzat jotzen zuten Euskara Unibertsitatean erabil zitekeenik. Gaur hemen landuko dugu euskaraz eta naturaltasun osoz punta-puntako ikerketa gaia eta 100 pertsona bilduko gara hemen. 50. urte muga dela eta EUek antolatu ditu 21 jardunaldi berezi. Eta hau da bi batera. Eta 50 urte horietan hartu ditugu, frogatu dugu naturaltasunez egin daitekeela unibertsitatean euskaraz, eta bi datu, 500 liburu, 900 tesi euskeraz, eta orain dela ja 25 urte edo karrera asko EH1 euskeraz egin zitezkela. Hori lortu zen hemen dagoen jende askoren lanari esker. Eta hori ere gaur ospatzeko kontua da ere. Noski, baina graduak euskaraz ematea lortu zanean, beste ekinbide bat abiatu genuen. Eta zer zan, eta importantea zan, euskaraz ikasitako informatikari, filosofo horiek, gauza izan behar zirela gero eguneroko jardunera profesionalean ere euskaraz egin ahal izateko. Horretarako antolatu genituen 86an edo lehenengo informatikarien bilkurak kalera ere ateatzeko unibertsitatean ikasitakoa. Besterik gabe, nik gaurko protagonistei emango diet hitza, hemen mailan daukagu Olatzar Belaitz, informatikaria, eta Jon Mentxakatorre, filosofoa. Berak dira arduradunak paraleloan egingo ditugu bi jarduna horietan, hitza haiei emango diet. Orain nor da, Jon? Mi esker kepa hitza ematagatik eta sarrera egiteagatik, eta zelan ez, UEUren lan handia eta eskerronekoa berriz ere mahai gainean jartzeagatik. Bueno, filosofia sailetik posposi gaude ikastaro hau, jardunaldi hau aurkezteaz, eta zer esanik ez informatikariekin batera egiteaz. Orduan, bueno, labur-labur, gaurko panel paralelo horrek eta gure hizlari bikainak entzun aurretik, goratuko dizuegu, orain, hitzaldi bat izango dugula, hitzaldi plenario bat, sail bietarako edo eremu bietarako. Gero nork bere bidea egingo du, gaurko egunean, filosofook eta pentsalariok egingo dugu bitetxo bat, adimen artifizialaren gainean, geure eremutik pentsatuz, eta informatikariek haien bilkuraren bitartez gaiaren gainean bere haien eremutik, eta berriz ere bilduko gara amaieran mahai inguru bat egiteko, baina horren aurretik Baskal orduan ere batuko gara, solasaldiarekin jarraitzeko. Orduan, hitz batzuk behintzate gure programa pixkatxo bat aurkezteko eta gure asmoa, adimen artifizialak harri dugu, gaur egun puri-purian eta garrantzi handikoa den gaia, zer esanik ez, euskeraz eta filosofiaren eremutik, nolabait pentsamendu geldoa eginez ez da, hausnarketa eginez, batzutan eremu honetan aurrerapen handia dagolako disiplina handietatik, eta filosofiak ere bai bere zerresan handia daukalako, ez da? Astiro, gogoeta ginez, zeintzuk izan daitezken erronkak, zeintzuk izan daitezken ibilbideak, zeintzuk izan daitezken aukerak, mahai gainean proposatuz. Eta hainbat gaietatik gaiari helduz, ez da? Izan posthumanismoa, izan zerresanik ez teknika eta teknologiaren filosofia, izan gizatasunaren gainean pentsatzea,
zer esanik ez geure euskal hiztun komunitateari begira ere bai. Beraz, gaurko gure panelerako bikainak diran 6 islari ekarri ditugu, euskaldunak eta ganera haietako batzuk Euskal Herritik kanpo jarduten direnak, profesionalki, baina zer esanik ez bihotza ere hemen daukatenak ez bakarrik filosofian, baita gure euskal komunitatean ere. Orduan, hainbat gai iragartzen ditugu, gero egingo ditugu islari bakoitzaren eta gai bakoitzaren nolabaiteko aurkezpen xeheagoak, baina egun oso probetxosoa edo iragarri zaigu, eta zer esanik ez beste kide batzuekin eta beste sail eta disiplina batzuekin harremanetan askoz ere aberatsago. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Jon. Nik ere, esan behar dut, filosofoak bezain pozik gaudela informatikariak, izan ere, gaur 12. informatikari euskaldunen bilkura daukagu, bada tradizio bat, 1986 urtean antolatu genuen guk lehenengoa, euskerazko softwarerik apenas existitzen etzanean, eta 1988 arte 11 jardunaldi literalki antolatu genituen, eta gure asmoa izan zen jardunaldi hau 2020an antolatzea, baina mundua geratu zuen, xomorro berak geratu zuen hau, eta horrek aukera bat zabaldu digu, ze izan ere garai hartan jardunaldirako gaia adimen artifiziala jarrita genuen, eta orduan egin izan bagenu bakarrik egingo genuke ez, informatikariok bakarrik, eta kasu honetan aukera zabaldu digu filosofia sailarekin batera egiteko, eta gaur egun adimen artifizialean, zuk ondo esan duzun bezala, teknologiaren esparrutik egiten diren aurrerapenak azkar doaz garrantzitsua dira, baina horren gaineko gogoeta, erabat beharrezkoa da, eta horrek bide emango digu gogoeta hori egitera. Egia da, azpimarratu nahiko nuke, informatikari euskaldunan bilkura beti dela hori, informatikari euskaldunak biltzeko gune bat, eta guk gai nagusi bat erabakitzen dugun arren, beti tokia daukatela beste gai batzuk ere, izan ere beti deialdi ireki bat egiten da jasotzeko momentuan, euskeraz garatzen diren software, aplikazio eta antzekoak, eta, esperientziak erakutsi dugu gainera, gai garrantzitsuak lantzen direla, eta hortikan tiraka esango nukenik, niretzat behintzat, deigarria eta pozgarria dela, aurten adimen artifizialaz gain beste gai batzuk edukiko ditugula, eta adibidez, azkeneko bilkura burujabetza teknologikoaren inguruan izan genuen, eta gaur bidali diren lan horien artean, asko dira hezkuntzan software askearekin egindako esperientziak kontatuko dituztenak. Orduan, pozik gatoz ona eta gatoz aurtengoan ere gauza politiak eta interesgarriak entzungo ditugunaren itxaropenean. Programai dagokionean, denok daukazue aurrean, Jonek aipatu duen bezala, sarrera hitzaldi batekin hasiko gea, gero adimen artifizialaren erronka eta aukerei buruz hitz egingo digute erakunde desberdinetako jendeak, eta gero emango diogu tarte bat bi saio paralelori. Hain zuzen ere jendeak egindako ekarpen horiek aurkeztuko diran bi saioei. Hoien gainean, esan, lehenengoa aplikazioena izango dela areto honetan bertan, eta esperientziena,
izango dela bat gelan. Hori eraikin honetan bertan dago, baina lehenengo pisuan. Orduan, norberak programaren gainean erabaki beharko du zer den gehien interesatzen zaiona, informatikarien artean, eta ara joan, bai? Eman nahiko nuken beste barru bat ere da, informatikario kafea gelategiko eraikin honen tabernan izango dugula, eta joaten garenean ikusiko dugu bertan muntatuta, kafea guretzat, eta baita ere, bazkaria ere, bazkaltzeko txartela hartu dugunok, han izango dugula. Bazkaria izango da goiko solairuan eta kafea beko solairuan. Baina, joaten garenean ikusiko dugu nondan. Orduan, nik uste dut ohar hauekin, orain esan beharrekoa amaitutzat ematen dudala, bakarrik opa dizuet edo digut, egun interesgarri eta polit bat pasatzea, eta elkarrekin ikasi eta gozatzea. Eta besterik gabe, bide emango diot sarrera hitzaldiari,